Angerseko aldezarretik bueltaxa bat eman ondoren, hiritik atera eta edari mundial bat nun egiten den ezagutuko dugu. Cointroa, zuteko askok, ziurrenik beraien olako koktelen batero hartuko zenuten, eta guk, sukaldari garenok, zenbat eta zenbat postre eta errezetak osatu ditugu berarekin. Ezagutzea nahi? Torri txiloekin. Cointroko upategian Baleri dugu itxoiten. Eta berarekin hitz egiten hasi bezain azkar, eman digu lehen datu esanguratsua. Munduan edaten den Cointro guztia, hemen, Angersen ekoizten dute. 15 milioi botila. Arrapasa txiribidon. Upategian sartu bezain pronto, ongi nabaritzen da bertan laranja patxarra ekoizten dutela. Duela ia 175 urte, 1849 urtean, Adolf Cointro gozogileak buruan zerabilen usain berbera baitago. Urte askoko lanari esker, familia negozionek bere tokia egin zuen patxarren munduan, eta pizkanaka erreferente bilakatu ziren bereien sektorean. Jarraitzen gaitzu zuenok, badakizue, Txiloeko gure bidaietan, hainbat ardo upategi ezagutu ditugula, Garagardoa non egiten den ikusi dugu, sagardoa ere bai, baina sekula patxarra egiten den toki bat. Eta hemengo berezitasuna da usaia. Ez dakizue, ze usai una dagoen hemen, ikusgarri. Patxarra hau egiteko, laranja mikatz eta laranja gozoen azal lehorrak erabiltzen dituzte. Afrika, Brasil edo Espainiatik ekarriak dagoeneko lehortuta. Cosmopolita, Margarita, Sidecar, Mai Tai, hainbat eta hainbat koktel ospetsu egiten dira Cointro oinarri hartuta. Eta horiek nola prestatzen diren ere ikusteko aukera izan dugu. Tipoa artista, Mila esker, Silvan. Eta hemen daukazue, Cointrokin egiten den, agian koktel ezagunena, Margarita. Itxura, ezin hobea, baina azterketa hau bat. Ine, hau bai? Noski. Saumurren ondoan dagoen Boubet La Dubai upategira etorri gara. Eta berau bizitatzeko ematen dituzten aukeren artean, bizita historikoa aukeratu dugu guk. 1851 urtean sortutako upategi honen historia luzean izan dituzten botilen etiketa ia guztien ale batzuk gordeta dituzte artxibategi ikusgarri honetan. Urte bakoitzeko ardo ezberdinen etiketak, norberari eginiko etiketa personalizatuak eta beste hainbat. Emili, zuen historian berri eman diguzu, orain ze toki berezi erakutsi bat diguzu? Nahi baduzue, buelta bat eman dezakegu bodegatik. Bertan zer dagoen ikusi, historiari buruz hitz egin, eta urperatutako katedralari buruz hitz egiteko. Oso ondo dago. Boubet La Dubai upategikoak aintzindari izan ziren duela 25 urte upategietara turismoa eramaten zein bizita gidatuak antolatzen. Eta beraien eskaintzaren barruan hau dugu. Upategiko erraietatik bizikletan ibiltzea. Bizita hauetan erabiltzen dituzten bizikletak gure lehengo furgona bezala vintageak dira eta ibilbidea paregabea. Ardo upel eta botila artean pedalei eraginez, galeria hauek nola egin zituzten eta harria bertatik nola ateratzen zuten kontatzen dizute. Ur putzu sakonak, galeria barruan arnasa hartu eta aireztatzeko tximiniak, bihurguneak alde batera, bihurgunea bestera, eta tartean, beraien apardunak egiteko garai batean erabiltzen zen champanoise teknika tradizionalaren azalpena. 3 semanas haciendo eso, las botellas, que no es lo mejor, de verdad que está. 'Vale, perfecto'.
Eta upategi guztietan egiten duten bezala, bukaeran berain ardoak probatzeko eta ezagutzeko aukera dastaketa baten bitartez. Ni ez naiz oso apardun zalea, baina hau benetan dago ona, eta botillaren bat etxera eramango dut. François, bai, zigor, txiloekoa, bai. Beitu, upategi batetik ateratzen ari gara orain, eta gauzatxo bat. Igual erokeri bada. Ardoarekin zerbait prestatzeri bai guri oin? Bai. Postre bat? Venga, ba. Bai, zei joan, horrentzagoaz. Venga, bai, entxarte. Hemengo da, iritsi gara lehaltximistera eta, bueno, ea kasu indiguten eta ardoarekin zerbait prestatu diguten. Horrena barrura sartu eta ikustea. Samurren lehaltximiz jatetxe daukagu, eta hemen gaude, barruraino sartu gara, eta hemen daukagu mailan osagai pila bat, eta bertako sukaldarea, oberena bere galdetzea, zer prestatu behar digun. François, zein godugu orain? Alors, on va préparer un petit dessert individuel. Françoisen asmoa eskualdeko osaiak hartu eta beraiekin sable orearekin egindako gaieta bat egin eta ardo krema batekin naiz fruta batzuekin aurkeztea izango da. Horretarako sable orea egiteko behar dituen gurina, legamia, arrautza eta irina sukaldeko robotarekin hasi eta labeko paperarekin biribildu ondoren oskailuan ordu erdi sartu eta jarraian gaieta itxura emanez mozten dira. Metalesko molde barruan sartu eta labera. Jarraian, eskualdeko ardoarekin gozogile krema bat egingo du. Horretarako, ardoa murrizten jarriko dugu. Eta hori egin bitartean, arrautza, irina eta azukrea katilu batean hasiko ditugu. Ardoa murrizten zaigunean, esne gaina gehituko diogu. Eta berriro zutan jarri ondoren, arrautza nasketa gehitu eta gozogile krema egingo dugu. Oztu gozogile krema eta behin hotz dagoenean esne gain arrotuan hasiko diogu eta gozogile mauka batean sartuko dugu. Behin gaietak eginda ditugunean, ardo krema gainean jarri, platerean piku batzuekin eta kuia saltza batekin lagunduta. Et voilà, il n'y a plus qu'à déguster. Merci pour ton aide. Merci. Gozoa benetan. Goi mailako postre bat, goi mailako produktu batzuekin egina.